Ez Bermeon ez inon indarkeria matxistarik ez goiburuarekin erroxap emakumen elkarteak eta Sorginorratz eta Norez talde feministek ostiral honetarako konzentrazioarekin bat egingo du Bermeoko udara. Konzentrazioa 7:30 izango da Lamerako Arrisko bankuan. Ertzaintzak 37 urteko gizonezko atxilotu zuen pasadan asteartean, apirilaren 23an Bermeon, genero indarkeria delitua egotzita emazteari eraso egin ostean. Idurre bideguren Bermeoko alkateak esan du biktimari udalaren elkartasun eta babes guztia adierazten diola emakumenganako indarkeria, emakumen duintasunaren eta segurtasun fisiko naiz moralaren aurkako eraso larria dela, ondorioz giza eskubideen urraketa larri eta onartezina. Eraso sexista hauek emakume guztien kontrako erasoak direla azpimarratu du Idurre bidegurenek eta Bermeon ez dela onartuko inolako erasorik. Berdintasunaren alde lan egiten jarraituko dutela. Gogoratu ba, ostiral honetan, apirilak 26, barikua, 7:30 Lamerako Arrisko bankuan, konzentrazioa azken eraso sexista salatzeko Bermeon.